gaur, bueno, konzentra bat egingo dugu hemen Kordobiako parke parean. Gaur delako eguna iteko zea promozioko zea azterketa kaburako eta eskatu genuen zuzendaritzari egin zezaten euskeraz azterketa hori. Eta kontua izan duzen, baita ere bonberotako sartzeko duela sei dabete egin genuen eskaera bera, eta ez digute ez da erantzuten, osea, isiltasuna dakate erantzun gisa. Orduan, gure eskubidea delako, euskeraz egiteko azterketa horiek, ondoko erkidegoan egiten duten bezala, eskubide linguistikoa dauzkegolako eta hortarako elkartu gara gaur hemen.